Ez dugu aztuko baina, zinemaldia Euskal Herria mundu zabalera zabaltzen duen leiho garrantzitsua dela, eta baita alderantziz ere, eta gaur egun zinemaren industriak askorako balio duela, plataforma digitalak aipatuko ditugu, eta beste hainbat edapen bide, horri esker zinemagintza gero eta zabalagoa dena. Zentzurretan, geure errelatoa edota Euskal Herriak kontatu dezakeena, oraindik ere kontatzeko asko dagoelako, bide horretan baditugu bi aipamen berezi, eta egunotan aipagai ditugunak gainera. 11 telebista babesle dituztenak gainera besteak beste. Aizue, hasteko eta bain hartu arnasa izan ere urteetan asko eta askok, hiritar asko eta askok bizi izan duten errealitateari heltzeko tarte izango dugulako eta gaurkoa. Bi arnaz. Ilunda. Hormen ezetasuna sentitzen dut gorputzean. Larrua zerrean barna. Iratxe Sortzabalen ahotsa duzue hau, harrapatu duzue tankera, ezta? Inferno ezagutu nuen nik. Infernua ezagutze hori, zoritxarrez, asko eta askok, komisaldegi, atxilotze, toki ilun, inkomunikazio goratan bizitakoaren ahots bat gehiago izan daiteke, egoera biziki larria islatzen du gainera. Biluztu zintuzten. Biluztu minduten. Zipoitu zintuzten. Zipoitu minduten. Eta entzun duzuen bezalaxe, gintuzten hori ezta. Torturaren edota krudelkeriaren eragina inoiz ez delako, norbanakoengan bakarrik islatzen, baizik eta inguru sozial, gertuko, senide, lagun, bikote, hau ez da norbanakoen aurkako jazarpen edo gertakari isolatu bat sekula. El caso de Irache además tiene un añadido, que diría, porque es una pregunta que hemos hecho a mucha gente, ¿no? Es, ¿tú creíste que te podías morir? Eta erantzuna? La respuesta es sí. Hay casos en que la respuesta es no. Zenolako garrantzia duten protokolo ezberdinek ikerketek askotan esan izan delako salatu edo laguntza eskatzen duenak baten aginduak betetzen dituelako egiten duela. Hori errez asko, emakumen indarkeria kasuetara ekarren ezake ezta. Baote dago hor ere agindu bat emakumeoi bereziki agintzen diguna jazarpena, tratu txarra edota erasoa jasaten dugula. Gauza arraro ez da, normalki emakumeok izatea salaketa jartzen dugunak eta hori ere, kaso ikertzeko edo susmagarria izan daiteken zerbait da. Gauza berea gertatzen ote da Euskaldunokin, bazenekiten datua 20.000koa dela, hau eta 20.000 Euskal hiritarrek tortura, jazarria, pairatu dutela dioten datuak daudela, guzti horrekin informeak ere badaude, eta informe horiek badaude nolabait bilduta. Bi arnaz aipatu dizuegu Iratxe Sortzabal eta bere amaren kontakizunan oinarritutakoa, baina zinemaldiak aurten ekarri digun bigarren dokumentu garrantzitsua, Karpeta Urdinak. Eta lehenengo galdera inberizut, zuk sekula denuntziatu duzu tortura? Ez. Eta zenbat izango te dira, salaketa jarri ez dutenak, edo eta akaso, tortura edo tratu txarregoera hori kontzientziara ekarri dutenak askotan, beldurra edo pasatako zorigaitza atzean usteko ariketak garrantzi gehiago duelako salaketa edo kontzientzia hartze batek baino. Eta ikusten duzue, urteetako hemeroteka begiratzen hasita, arakatzen hasita, datuak bata bestaren atzeri datozela, baina ze garrantzitsua beste behin ere, guztia behar bezala dokumentatzea, ikertzea, gerra zibila badakizuen noiz izan zen gutxi gora bera. Hori kolpez kolpe pedia baterako utziko dugun gai izango da, baina izue, gerra zibila honezkero kasik azto baldin badugu, nola gogoraturen hamarkada gutxi gertatutako guztia? Importantea, garrantzitsua, guztia gutxinez biltzea. Nola interpretatu ze ondorio batera, ongi, baina datuak datu dira. Que haga cosas que si no, no haría. Te
detenidos y torturados. Se suele decir que por el problema vasco entre años 60 en la actualidad se ha detenido en el País Vasco, en Navarra también, a unas 20.000 personas. Aipatu dizugu lehen, 20.000ko zifra hori, Pako Etxeberriak berak esan da, berak esan da, akaso baten batzuk gehiago hartuko dute aintzat, dagoeneko asko direlako teknikoki honezkero hori frogatutzat eman dutenak. Baina hala eta guztiz ere, aizue, garrantzitsua diritzozue, zinemak, pantaila handiak ere hau guztia ekartzea. El objetivo general del proyecto responde a la iniciativa 6 del Plan de Paz y Convivencia 2013-2016, donde se recoge la necesidad de realizar un estudio científico que nos acerque a la realidad objetiva del fenómeno de la tortura en nuestro contexto. Ikusten duzue, torturaren gaia zinemaldi honetan, nazioarteko zinemaldia dela ahaztu gabe, akaso Euskal Herrian sona gehiago izango duten ekimenak edo ekoizpenak dira, baina nazioarteko zirkuituan barrena ikinka aste horrek garrantzia badu. Garrantzia baduelako kontakizuna nolabait gorde izateko artxibategietan, liburutegietan, gauzak gordeta, gordailu lanetan, ari direnek hor txukun edukitzak gauza garrantzitsua da, baina nola ez garai hortan digitalizazioaren garaiotan, plataformetan, pantaila handian, aizue, guzti hau ere behar bezala gorreta edukitzea garrantzitsua. Eta Euskal Herreneko itzita baldin bada eta tesa bezalako ilana mande, pues asko zobeto, baina bueno, aizue, momentuz, dagoeneko badira zenbait ekoizpen gehiago, aizue, The Poguesen film hori niri bereziki asko gustatu ditzaidan, egia da Black Beltzara ikusteko aukera daukagu lagunotan, baina aizue badaudeak era gehiago gauza da, xoxak behar direla, nori esan martzaio, badakizu ez da, askatu xoxa, bukatu dakil.